Bruno 9 urteko mutil bat zen, bere familiarekin Berlinen bizi zen. Egun batean bere aitari lanpostu hobe bat eskaini zioten eta etxez aldatu ziren. Auschwitz deitutako hiri batera joan ziren eta hartan Maria ezagutu zuten, zerbitzaria. Bere gurasoak irakasle bat kontratatu zuten, bakarrik liburu zaharrak eta historiako liburuekin uzten zizkioten irakurtzen mutilari. Gretel Kotler lotinantarekin hitz egiten hasi zen. Bruno aspertzen zen bitartean, etxeko lorategiaren bide batetik joan zen. Hartan, Schmoll ezagutu zuen. Egun guztietan, Bruno joaten zen esira Schmolli bisitatzera eta lagunak egin ziren, baina horrek ez zuen betirako iraungo.